Lehenengo gauza azpimarratu nahi dut, eskertu, Alkizako udaletxeak egoera honetan mantendu izana horrelako hitzaldi bat. Nik uste oso importante dela bakoitzak bere neurrian aldituen argi izpi horik bizirik mantentzeaz, guztientzako bizitza politiagoa eta errazagoa egingo duelako. Eta horretan, hona etorri naiz ni, paisaiaren historio ezkutu hori irakurtzen laguntzea edo behintzat horrelako argi izpi batzuk ematea, ez? Nik gaur Alkiza ni Hernialdekoa naiz. Hernialden ia jaio ez, baina txiki-txikitatik bizi eta beti danik. Hortaz hemen inguru honetan asko ibilitan nago, ez? Gehien bat Hernio inguruan eta inkluso Alkiza inguruan ere. Eta Alkiza inguruan ezagutzen dugunontzako oso, esango nuke, leku ezaguna dela daukan edertasunagatik, ez? Natura ikusi egiten da, natura gainean daukagu, Hernio dago hementxe bertan eta natura gainean daukagu. Nik esango nuke zerbaitek bereizte baldin badu Alkiza, edozein naturzalerentzako nik esango nuke basoa dela, ez? Beste gauza asko dauzka, baina nire ustez dauka sekulako baso puska, ez? Kalidade handiko baso bat. Badago beste natura bat, normalean gutxigo ikusten dana, natura berde horren atzean dagoena, eta geologoek tentuz begiratzen duguna, ez? Eta normalean beste guztiei gehiago kostatzen zaiena ikustea, eta horretaz hitz egin nahi dizuet, ez? Azkenean, hemen Alkiza oso leku politian kokatuta dago, hemen atzean dauden mendi guzti horiek, bailara hauek, hemen dagoen beste bailara hori, inguruan dauzkagun forma guzti horiek eta erlibe guzti horiek hori ez da kasualidadea. Hor atzean arroka batzuk daude eta arroka horiek diran bezala diralako daukagu gaur egun daukagun paisaia. Eta arroka horiek diran bezala historio geologiko luze batean leku desberdin askotan egon diralako. Adibidez kasu honetan baso mortu batean egon ziren, edo mendikate erraldoi batean egon ziren, edo korraliazko arrezife batean ere egon ziren. Eta hori guztia kontatuko dizuet, ez? Ze historia kontatu dezakegu Alkizako arrokak irakurriz. Eta nola arroka horiek baldintzatzen duten Alkizak inguruan duen paisaia, eta nola gero geologia horrek, niri hori gustatzen zait asko, benetan pentsatzen enterako horrela dela, ez? Nola sustrato horrek, azkenean baldintzatzen ditu lurrak adibidez, klimarekin batera, lurrak baldintzatzen ditu ekosistemak baldintzatzen ditu normalean inguruan, historian zehar gizakiak eman dion erabilpena, hau da tradizioak, askotan ekonomia, kultura, azkenean nola hori guztia erlazionatuta dagoen, ez? Eta erlazionatuta dago pentsa, milioi urteetako historia batekin. Hasteko pixka bat ikusiko dugu nun dagoen kokatuta Alkiza, ez? Hemen herri txiki honetan, ez? Hemen daukagu Oria baiara, Tolosa, hau esango nuke Noeta Irura, hemen Uzturre mendia, Alkiza hemen dago, Hernio mendikatearen iparraldera gutxi gora bera, ez? Hemen dago horrelako muraia handi bat, harresia handi bat, hemen ikusten nola harresi honek Uzturrerekin jarraipen bat daukan, eta hemen babesean, ez? Hemen dago Orie baia hemen dauka beste baiara oso zabala, ez? Asteasuko baiara oso zabala, hemen dauden beste bi hauek baino askoz zabalagoa, hori ere zerbaitetik izango da, hori ez, hemen baiara zabal bat, hemen beste baiara zabal bat, hemen harresia handi bat, hori guztia zerbaitetik izango da, ez? Beste ikuspegi batetik ikusita, hor dago, ez? Hemen daukagu harresia handi hori, harresi horretan printzipioz edukiko ditugu arroka gogorrak, ez? Arroka gogorrak normalean gogorragoak dira igatzeko eta mendiak ematen dizkigute, ez? Hemen dauzkagu beste bi baiara estuagoak, eta beste bi baiara, Oriako baiara nagusia, eta Asteasuko baiara nagusia ere bai, ez? Baiara zabal-zabalak. Honekia ematen digu pixka bat ideia bat. Segurazki hemen goran egongo dira arroka gogorrak, segurazki hemen eta hemen egongo dira arroka biguinak, horregatik ematen dute horrelako baiara zabal-zabal bat, eta besteetan, ikusiko dugu. Eta hau da geologoak ikusten duguna. Nik gaur ez dut nahi zuek hau ulertzea, baina bai konturatzea hau eta honen artean erlazio zuzena dagoela. Hau daukagulako, hau daukagu. Horri argi dago. Hemen beste kolore batzuk edo beste forma batzuk egongo balira, hemen ere beste forma batzuk egongo lirateke. Orduan, gogoratu, hemengo harresia handi hau, hemengo baiara hau, segurazki arroka gogorrak, arroka biguinak hemen, segurazki, eta hemen ere bai, segurazki arroka biguinak, ez? Mapara jute baldin bagea, hau da Tolosako baiara,
bai? Hau izango litzake Asteasuko bailara, eta ikusten dugu hor badauzkagula arroka hemen morez markatuta dauden hauek, hemengo hauek, eta hemengo hauek, horiek dira buztinak. Gero ikusiko ditugu non sortu ziren, eta dira buztinak, eta horregatik, buztin horietan, erresi gatzen dira, eta baiara horiek sortzen dira, ez? Hau, edo hemengoa. Ernioko puntan ez, hemen, barkatu. Hau guztia, muraia guztia handi hau, hori izango da, hemen ikusten dugun hau, berde hauek, bai? Berde hauek, horiek dira kareharriak. Kareharria da arroka bat, hasiera batean gogorra, urarekin disolbatu egiten da, baina dira arroka gogorrak, ez? Ernioko puntan edo Uzturreko puntan ikusi ditzazkegunak, Ernioko punta hemen, gutxi gora bera, eta Uzturreko punta hemen. Eta Alkiza inguruan, baita ere, hemen urdin guzti hauek, Ernialde inguruan ere bai, Izaskun inguruan ere bai, guzti horiek, berde horiek, horiek dira baita ere kareharria, baina pixka diferenteak. Orduan, gero hemen dago beste, ikusten dezute beste mantxa marroi handi hau, eta hori bai da arroka bat bastante berezia, Alkizan asko dagoena eta beste lekuetan ez hainbeste, eta dira ofitak, da arroka volkaniko bat. Hemen Alkizan badaude arroka volkaniko, volkaniko desente, gero ikusiko ditugu, bai? Hau ez dugu gehiago ikusiko, baina bai nahi da ideia hori garbi eukitzea, ez? Hau, eta honen artean, erlazio zuzena dago. Hemen arroka biguneak eta hemen dauzkagulako more hauek, dauzkagu baiarak. Eta hemen berdeetan eta urdinetan arroka gogorra dauzkagu mendiak. Eta Alkiza, badago hor. Adibidez, hemen ikusita, ez? Leheno esplikatu betena, bai? Hemen rekuadro honetan izango litzake, Alkiza hemen, Asteasuko baiara, fijatu, Asteasuko baiara, ez daude baiara asko Gipuzkoan, horrelako zabalera daukatenak. Asteasuko baiara da, baiara bat oso zabala, oso erliebe suabeak ematen dituna. Horregatik ere horrelako tradizioa segan eta biltzeko, oso belaze honak daudelako. Oso baiara zabala, Gipuzkoan ez daude asko horrelakoak. Eta hori da, hemen daukagun mantxa more handi honengatik. Hor daude buztin asko, eta bastante zarra gaina ikusiko dugu, 200 milioi urte inguru. Oso ikusiko dugu nun sortu ziren. Gero ikusten dezute hemen mantxa lehen esan zuten bezala, volkanikoi, arroka volkanikoiek, izango da inguru guzti hau. Hauek gutxi gora bera adin berdinekoak, 200 milioi urte inguru, gelitu horrekin. Gero dauzkagu kareharri batzuk, hemen Alkiza hemen dago, bai? Alkiza hemen, hemengo muino honetan, bai? Eta baita ere hemen inguru guzti honetan, eta hauek dira gutxi gora bera baita ere Ernialde eta Izaskun, erdi mailako erliebeak ematen dituztenak, gelditu gutxi gora bera horrekin. Gero beste, Anoeta aldea jisten den baiaran, Alkizatik Anoeta jisten den baiaran, hori da baiara askoz estuagoa, ez? Asteasukoa baino. Hor dauzkagu arroka gorri batzuk, seguro karreteran fijatu zeatela, dira areharriak, gero ikusiko ditugu. Eta hori dira oraindik zarragoak, oso zarrak. Eta beste aldera begiratzen baldin badugu, bai? Badaukagu koralezko kareharriak. Ikusiko duguna da gutxi gora bera arroka hauek nun sortu ziren eta ze adierazten diguten. Eta nola markatzen duten gure paisaia. Baina horretarako pixka bat gauzak bere testu inguruan ulertu behar dira. Eta Alkiza ezin da ulertu Euskal Herriko historia geologiko zabalago bat pixka bat ulertu gabe, ez? Egia da hemen arroka horietan, kontatu dizuten arroka horietan, Euskal Herriko historia geologikoaren zati handi bat irakurri daitekela, handia. Pentsa, esan dizuet, arroka azarrenak, 250 milioi urte, eta gutxi gora bera gaur egun arte. Hueko askokin, baina gaur egun arte, badago nolabaiteko registro bat. Eta hori asko da, hori hain leku txikian ez da hain ohikoa. Baina alare, guain, azten gara pixka bat Alkizaz, eta kokatu behar dugu hori kontestu pixka zabalago batean. Eta hau izango litzake baita ere, emango ditut horrelako ideia batzuk Euskal Herriko edo inguruko beste leku batzuenak, hemen azaldu ezin diranak, Alkizan azaldu ezin diranak. Nik esango nuke Euskal Herriko historia geologikoa ulertzeko 5 etapa behar ditugu. Gero oso konplexoa da, baina 5 etapatan laburbildu daiteke, 5 etapa. Etapa bat oso zarra, non kontinenteak guztiz diferenteak zian, beste kontinente batzuk, beste itsaso batzuk, zerbait guztiz diferentea. Oso zarra, hori duela 300 milioi urte baino gehiago. Gero, gertatzen da kontinente horiek guztiak talka egin zuten eta sortu zuten superkontinente bat. Eta hori seguro denok daukagula izena buruan Pangea.
Duela gutxi gora bera, gogoratu, zenbaki borobiak emateagatik. 300 milioi urte, zerbait guztiz ezberdina, denak juntatzen dira eta ematen dute superkontinente bat, Pangea. Eta gu, gutxi gora bera, hor erdian. Hemen hasten da Alkizako historia. Hemen Alkizan badaude arrokak garai honetakoak. Garai honetakoak eta superkontinente horretan sortutakoak. Gero, kontinente horiek hasten dira poliki-poliki banatzen berriro. Hasten da pitzatzen eta hasten dira kontinenteak banatzen berriro. Eta hortaz, kontinentea izan zena berriro izaten da itsaso handi bat. Eta itsaso horren azpian sortu ziren Euskal Herriko arroka gehienak. Kareharriak eta areharriak eta gehien bat kareharriak. Itsaso azpian sortutako arrokak. Gero, kontinente horiek moitzen ari ziala, guk geunden iparraldean geneukan Europako kontinente handi bat, hegoaldean Afrikako kontinente handi bat, hor Iberiako kontinente txiki bat zeuden bien artean, eta gu hor geunden, hor dantzan batekin eta besteakin. Afrikakoak egin zuena zen bultza Iberiakoa goraka, eta azkenean Iberiako kontinenteak talka egin zuen Europarekin, eta total itsaso guzti hau egin zuena zen, hori dena konprimitu eta hori guztia altxa. Itsaso azpian sortutako sedimentu guzti horiek, altxa egin zituen, Pirinioak eta gaur egungo erliebeak sortzeko. Eta azkeneko etapa, mendiak, gure erliebea, gure lurraldea ez da ateratzen itsaso azpitik gaur egun ezagutzen dugun erliebearekin. Ateratzen da horrelako masa amorfo bat bezala. Gero, eta gero oso gero, bakarrik azkeneko 4-5 milioi urteetan sortu da gaur egun ezagutzen dugun erliebea. Hau da, gutxi gora beraia duela 20 milioi urteetatik edo, ila gehiena itsaso azpitik azaleratuta zegoen. Baina gaur egun daukagun erliebea, bailarak eta mendiak, horrek pentsatzen da 5 milioi urte baino gehiago ez daukala. Aurretikan, beste bailar batzuk egongo ziren, beste erliebe batzuk, beste mendi batzuk. Gogoratu, 5 etapa horiek, oso zarra, juntatzen dira kontinenteak, separatzen dira kontinenteak, itsasoa berriz, juntatzen dira berriz, altxatzen dira Pirinioak, eta forma ematen diogu paisaiari. Alkizan badauzkagu hemengo arrokak, talka handi horren froga pare bat, o behintzat bat, oso garbia, eta, erliebeak nola forma hartzen duen ere, adibide batzuk ere badaude. Eta hori da, hemendikan aurre ikusiko eguna. Lehenengo etapa horretan hasten gara, lehenengo honetan, nun Alkizak ez daukan representazioa, baina pixka bat kokatzeko. Lehenengo etapa horretan hasten gara, aspaldiko beste kontinente batzuk, beste mundu bat, guztiz diferentea. Begira nolako ziren kontinenteak, hemen Iberia gutxi gora bera, honek ez dauka, gaur ezagutzen dugunarekin, zer ikusirik, itsaso baten azpian geunden, hemen azkar jungo naiz. Eta itsaso zar hoien, 300 milioi urte baino gehiago, zar hoien fosilak badaude, hauek daude normalean oihartzun inguruan. Hemen azkar jungo naiz. Inkluso itsaso horren azpian sortu ziren sedimentuak poliki-poliki hasi ziren altxatzen, kontinenteak gerturatzen hasi ziren enean Pangea emateko, itsaso sakon horiek hasi ziren poliki-poliki altxatzen. Eta itsasoak ziranak sortu ziren horrelako baso handiak, hori da karboniferoa. Karbonifero izena, epoka bat, berdin du non dagoen, karbonifero izena hortikan dagoen, ikatza asko sortu zalako. Vegetazio asko zegoelako, eta Euskal Herrian ere badaude garai horretako hosto batzuk eta vegetal batzuk. Kontua da, hemen ja gerturatzen gea Pangeara. Kontua da, kontinente guzti horiek, azkenean talka egiten dutela, duela gutxi gora bera 250 milioi urte, eta hor sortu zen, pentsatzen da, gaur egungo Himalaia baino altuagoa zen mendikate bat. Pangea sortzeko kontinente guztiak talka egin zutenean, hor sortu zen erdian, sortu zen sekulako mendikate puska. Eta kontinente guzti horiek talka egiterakoan, hain indartsua izan zen talka hori, lurrazpian, sakonera hundian, materiala funditu egin zala. Eta material arroka fundituak, gero berriro kristalizatzen dianean, ematen digute arroka bat oso ezaguna dana, Pirinioetan adibidez, dela granitoa. Euskal Herrian dagoen granito bakarra da, igual hori entzungo zenbeten, Aiako harria. Aiako harria da Euskal Herriko granito bakarra, eta beti esaten da, Euskal Herriko arroka zarrenak Aiako harria. Horregatik da. Arroka zarren horiek kontatzen digute historia hori. Pangea aurreko historia eta txoke horretan. Ados. Baina, momentuz horrek ez dauka Alkizarekin zer ikusirik. Hemendik aurrera, ja bai. Hemendik aurrera, Pangea hori, sortu da supermendikate hori,
Eta horren adibide daukagu Aiako Harriko granito horiek. Vale. Gertatzen dena da, orain superkontinente hori hasten da banatzen. Hasten da, berriro pitzatzen, lurra pitzatu egiten da. Eta lurra pitzatzen den horretan, poliki-poliki kontinentea zana, desertu handi bat, basamortu handi bat, hasten da pitzatzen. Eta mendikate erraldoi hori hasten da igatzen. Everest, baino altuagoa edo Himalaya baino altuagoa zen mendikate hori 5-6 milioi urteetan gelditu zen txapal-txapal. Txapal-txapal ez, baino gutxi gora bera igatu egin zen. Bueno, igatu egin zen eta mendikate erraldoi hartatik igatutako sedimentuak, harri biribilak eta are-harriak errekak eramaten zituzten, ez horrelako eszenario batean, eta horiek dira, adibidez, hemendik ez oso urruti dagoen, Adarra mendian, nun ikusi ditzazkegu horrelako konglomeratuak. Konglomeratuak dira, harri biribilak bata besteai pegatuta. Ez? Nun ikusi ditzazkegu hemen Euskal Herrian mendiak konglomeratuekin. Hau da, edo are-harri gorriekin. Adibidez, Adarra mendia, edo adibidez, Baztan inguruan, Baztan inguruko arroka gehienak da are-harri gorria. Horiek dira, mendikate erraldoi hartatik igatutako sedimentuak. Eta horiek dira hemen, Alkizako Anoetatik gora igotzen den karreteran, ikusi daitezkeen, hemen, karretera hortikan bera, ikusi daitezkeen harri hauek. Karreterako korteetan, Alkizan bestela arrokak ez dira ikusten. Ni eman ditut Hiruzpalau buelta, eta edo karreteretan ikusten dituzu, edo ez dira ikusten dena tapatuta dago. Hemen karreteran bai ikusten dira oso ondo. Hauek dira, ze harri dira horiek? Hauek dira, gelditzen bat egun ematean, are-harria, oso gogorra, kuartzo asko dauka, dira gorriak. Eta horiek dira, Baztanen dauden arrokak bezala, edo adibidez, Berastegiko iloeran dauden arrokak bezala ere bai. Eta gogoratu, horiek dira, Pangea sortu zaneko mendikate erraldoiaren igaduraren sedimentuak, errekatan metatutakoak. Duela, gutxi gora bera, 250 milioi urte, eta hemen, Alkizan ikusi ditzazkegu iloera hortan. Bueno, gero, mendikate hori igatu zanean, poliki-poliki kontinenteak esan duten bezala hasi ziren separatzen eta itsasoa sartzen hasi zen. Kontinenteak separatu egiten dianean, itsasoa poliki-poliki inundatu egiten du. Eta inundazio horretan, sortu zituen kontinentearen ertzetan, sortu zituen horrelako laku, ur gaziarekin egindako laku erraldoiak. Klima oso lehorra zen, oso beroa, eta horren laku erraldoi honetan metatutako, sartutako ur gazia, klima bero batekin ur gazia edo ur geza egiten da. Evaporatu. Eta hori evaporatzen denean, lakuetan, azpian, ur evaporatzen adin badugu, ze arroka daukagu. Ze arroka edo ze sedimentu. Adibidez, Yesako seguro, Yesako pantanoan, ila gehienak bainatu gehala. Zuk Yesako pantanoan sartzen dituzu hankak eta zer daukagu hor. Lokatza, buztina, biguina. Baina ur hori geza da, ur hori gazia izango balitz, lokatz horrek ekiko luke lokatza eta gatza. Hori da, duela gutxi gora 200 milioi urte, gertatu zana. Pangeako pitzatzen ari izanean, inundatu gintzen pixke bat bazterretan, sortu zen horrelako laku handiak, ur gaziarekin, beroarekin eta klima lehorrarekin lehortu egintzen, eta hor sortu ziren buztinak eta gatzak. Nun ikusi daite buztinak eta gatzak? Euskal Herrian? Hemen. Adibidez, Añanan. Euskal Herrian dauden gatzaga guztiak dira arroka horiek, buztin horiek, gatza horiek aprobetxatzen dituztelako. Neri oso politi iruditzen zait, imaginatzea, horrela da. Ulertzea, gatzagan, Añanan, ateratzen duten gatza, eta gero guk gure sukaldean erabiltzen duguna, oso ona da gainera, berez, duela 200 milioi urte existitu zen itsaso batean metatutako gatza bat izan zela. Eta hori horrela da. Gero gauza asko gertatu zaizkio, baina hori berez horrela da. Ez da, ez esango dizuet, zean nola dira, Oropesako salinak edo, Mediterranean daude salina asko. Horiek dira gaur egungo Mediterranearen gatza. Hemengoa da, duela 200 milioi urte existitu zen itsaso baten gatza. Eta hau zerretik kontatzen dizuet.
Alkizen ere badauzkagulako arroka hauek, buztina eta gatza hauek. Bueno, igual zuek ez, baina hemen adinekon bat baldin badago, jakingo du asteasun mina batzuk egon zirala. Gatza ez, baina asteasun igeltsua ateratzen zen. Igeltsua eta gatza arroka, printzipio berdina dira, evaporitak dira, evaporatzen dian arrokak. Bueno, hau behasengo dut. Nun esan dugu dauzkagula arroka biguinak. Hemen, baiara handi honetan, asteasuko baiara handi hortan, hauek, more hoiek, eta hemen ere bai, hoiek dira, laku handi haien evaporazioaz sortutako buztinak eta gatzak. Ainanan atera daitezkenak, baina hemen, baita ere, tamaina oso handian. Horregatik, asteasuko baiara, da hain baiara zabala. Oso arroka biguinak dauzkalako azpian buztinak eta gatzak. Eta horregatik, mende honen erdikaldean, 1910ean, egon naiz informazioa begiratzen, gutxi 1910ean irikizian, Maria Milagrosa eta beste lauak bat, o beste mina bat zeuden, 2 mina zeuden, 2 boka mina daude asteasu inguruan. Asteasu inguruan ez, berez, Alkizako kruzea dagoen lekuan. Asteasu baino lehenago, Alkizako kruzea hartzen den lekuan, hor. Hemen, esplotatu zen, atera zen igeltsua. Urte hamarkada da xentetan gutxu. Gehien bat, 1940, 50, 60 hortan. 80 metrotako sakonera zeukaten. 80 metro, Ibarrako zubiak 40 metro dauzka, 80 metrotako sakonera daukate. Eta 23 pertsonak egin zuten lan. Pixka bat, nola, eta ateratzen zuten, hau, ez da ezer ikusten. Ni ibilinez bueltaka itzaliago egiteko, alde bat eta bestea, eta ez da ezer ikusten. Dago dena guztiz tapatuta eta erorita. Oker ezpanago, horietako mina bat, hori ez nago seguro, baina entzun eta irakurri ez, baina nik ez dut ikusi. Horietako mina bat, erabiltzen ari dira, abiadura handiko trenan, ateratzen duten materiala sartzeko. Adunakoa, hori da adunakoa, segurazki berdina izango da, materialak berdinak izango dira, bai. Bueno, mina honek zeukan arazo handi bat. Zan mina bastante arriskutsua. Zergatik zen arriskutsua? Galeria asko zeuden, hasiera batean igeltsua arroka biguina da, eta orduan pentsatu ezakezu hori egiten da, bai. Baina horretaz gain, zeukan arriskua zen, nahiz eta 80 metro sakonera eduki, esplotazio gehiena, galeria gehienak zeuden lehenengo metroetan. Lehenengo metroetan esan nahi du ura, ur freatikoaren gainetik, nivel freatikoaren gainetik, hau da, ur saturazioaren gainetik. Horrek esan nahi du. Horrek ur saturazioaren azpitik beti dago ura. Ur saturazioaren gainetik, depende, euri asko egiten duenean, ur saturazioa hilo egiten da, eta horren egongo da tapatuta. Baina euri gutxi egiten duenean, euria jetxingo du, eta horren egongo da uri gabe. Eta sartzen danean, nivel freatikoaren saturazioaren azpitik, ura saturatuta dago. Uraia saturatuta dago mineral horietan. Eta orduan ez du disolbatzen arroka. Baina euri ur garbia sartzen danean, hori ez dago saturatuta, hori ur garbia da. Eta orduan egiten du, hau disolbatu, hola, azukreko eskor bat bezala. Eta orduan mina hauek oso arriskutsuak zian horregatik. Ze disolbatu egite zian eta erori egite zian. Bueno, hau da, hemen Alkiza inguruan dagoen mina esplotazio nagusiena. Ez daude asko Euskal Herrian, ieltsu esplotazioak dago beste bat Ainana inguruan, eta beste bat Orduña inguruan, eta ez askoz gehiago. Bueno, leheno esan dizuetena. Gaude kontinente dantza horretan, momentu horretan ere bai, kontinenteak separatzen dianean, ze egiten da? Lurra egiten da pitzatu. Eta lurra pitzatu egiten danean, zer gertatzen da? Azpitik, magma sartu daitekela. Eta magma eta sumendiak sortu daitezkela. Horrelako zerbait, ez ziren sumendiak horrela zensu estrikto nolabait izateko sortu, baina bai, garai horretan, pitzadura handi horietan, sartu zala magma desente, eta sortu zituen ofitak izeneko arroka bat.
Ofitak ere bai oso arroka hemen nik dakiala, ez zan esplotaziorik egon, hau da mikroskopian ikusita, dena kristalez beteta. Hemen ikusi daitezke karreterako talud batzuetan, baina ni honez bilatzen eta batzutan ematen dute bai ez, eta gero kareharriak dira. Berez gehienetan kareharriak dira. Ofitak dira oso arroka baliagarriak, adibidez, harritzen ditena da, hemen Alkiza inguruan ez egotea, nik dakidala, ofita esplotazio bat. Berez, ofita desente, mapak esaten duten arabera, ofita desente dago, guztiz tapatuta. Adunan edo gorko zehortan izan zirela. Bat gaur egun jakenduta doana, ez ikizaneken media, mehategi hori, baino zizukiko Prusian, gaiakar biztalen nik uste hor ofitak eta... Ez zitarritzen. Segur, hoi da, karreteratako, trenbideetako, hoi da. Bai? Hoi da. Bueno, pues hori hemen inguruan, ez dira ikusten, baina pila bat daukazu arroka hau. Bueno, kontinenteak pixkat irikitzen nahi dian hortan, itxasoa sartzen nahi da, sartu atera, azkenean sartu egiten da. Sartu eta kontinente handi bat zan hori bilakatzen da itxaso tropikal batean. Eta itxaso tropikal batean daukaguna dira horrelako itxaso bat, ez? Eta daukaguna dira, hau da, garai lehenengo itxasoa sartzen den lehenengo garai hori izan du Jurasikoa. Bueno, eta itxaso Jurasiko horretan metatzen dira itxaso azpian kareharriak. Itxaso azpian ze metatzen da? Metatzen dira buztinak, bai? Eta itxasoan bizi diran animalien oskolak. Animalien oskoloiek hiltzen dianean oskolak metatu egiten dira, eta horiek dira fosilak, bai? Baina fosil hori daukate karbonato kaltzikoa, eta karbonato kaltziko horrek ematen dio buztin horrik konposizio berezi bat, eta horiek dira kareharriak. Azkenean kareharri bada buztin bat karbonato kaltzikoarekin, oskolekin. Norbait esateko, itxaso azpian normalean hori sortzen da. Hemen, hau da Arritzagako baiara, gero berriro azalduko da, Aralar, hemen Ganbo ingurua, eta inguru guzti hau, hemengo Aralarreko muina guzti hau, hori dira, garai hortan, itxaso horren azpian sortu ziren arrokak. 500 metro gutxi gora bera, kareharri bata bestean gainean. Baina horiek hemen, Alkizan, badauzkagu arroka horiek, garai hortakoak. Badauzkagu hemen, muino honetan, hemen inguru honetan, gero dira baita ere, dia urdinak, bai? Izaskun inguruan, Ernialden, bai? Bueno, hemen, niko haintxe bertan egoten nintzala, Alkizatik Anoe taldea jaisten, lehenengo paia nolabait esateko, hor paia horretan, kurba horretan, hor daudenak dira. Bueno, en fin, ez zinaten fijatuko, porque ez dira oso ikusgarriak, baina hor daude. Baina fijatzen bazeate, dira kareharriak eta kapak ikusten dira oso ondo. Zergatik, itxaso hori zarako itxaso bat, oso laua, oso lasaia, eta metatzen ziren kapak bata besten gainean. Aldiz, kontinente horiek jarraitzen dute separatzen, eta itxaso lau hori izan zana, bilakatzen da, derrepente, separatzen nahi dianean, itxaso lau hori egiten dena da pitzatu itxaso azpian. Eta sortzen dira bloke batzuk, sakonagoak diranak, eta beste batzuk sakonera gutxiago daukatenak. Sakonera handian sortzen da flixa, baina hori beste historia da. Sakonera txikian sortu ziren koralezko arrezifeak. Kristonak, gaur egun Australian daudenak bezala. Hola, koralezko arrezifeak sekulakoak. Eta horiek dira duela gutxi gora bera 100 milioi urte. Eta horiek dira Euskal Herriko mendi gehienak, nagusi gehienak ematen dizkigutenak. Duela 100 milioi urte, kontinentak separatzen dizian horretan, blokeak altxatuta hiotzen dian horretan, gutxi gurritzen den lekuetan, sortu zian sekulazko, hauan boto mendia da. Beda, ze totxoa, honek ia 1000 metro desnibel dauzka, 1000 ez, baina 800 bat edukiko ditu honek. Ze katxarroa. Eta hori dago, ia talkual. Talkual zan, koralezko arrezife bat. Hori sortua dago, niri asko gustatzen hori pentsatzea, berez, mendi hori sortuta dago, hori da bizitza. Bizitza fosila bat bestei pegatuta. Kontxa pila bat, arrezife pila bat bestei pegatuta. Eta trinkotuta dena. Eta hauek dira adibidez, Anboto, Ezgorri, Txindoki, Udalaitz, Izarraitz, en fin, Euskal Herriko kareharri itxura hori daukaten mendi guztiak.
hauek dira fosil tipikoenak hor, hau segurazki batek baino gehiagok etxean dauka edo portalen batean edo ikusi du arroka hauek, bai? Hauek ereñon daude. Bueno, honekin nahi sartuko, eta arroka hauek dira hauek. Alkiza, eta hau esan dugu dela, pues dira hauek. Ernio ematen duten kareharri argi horiek, gris horiek, bai? Horiek dira, duela 100 milioi urte, koralezko arrezife erraldoietan sortutako kareharriak. Eta horregatik, pixka bat arroka gogorrak dira, horregatik daukagu hemen mendi bat, eta, bai, hau denak. Eta horregatik, detailan fijatzea bagea, ikusiko ditugu, fosil hauek ikusten dira oso horrez. Fijatu, ze ikusten dira oso horrez. Fosil batzuk horrela borobilak, bai, ikusten? Oso horrez. Horiek ziren, izena dute rudistak. Berez, garai hortako koralezko arrezifeen sortzaile nagusiak hauek ziren, rudistak. Baita ere koralak, Horrengo argazkian, hauek, hori dira koralak. Koral bat puskatuta, koralaren adarrak puskatuta. Eta hau ere ez da hain zaila ikusten, baina, bueno, erraxagoa, hauek bai ikusten dira leku guztietan. Eta hauek ziren, zan kono bat, tapa batekin. Bibalboak ziren, bibalba zeuzkaten, baina bat kono forma zeukan, eta bestea tapa. Eta horiek ziren, kretazikoko, duela 1 milioi urteko, koral arrezife erraldoi horiek sortzen zituzten organismo nagusiak. Eta mendi horietan, lehen esan dugun edozein mendietan, fijatu, ikusten bai dizute horrelako fosil borobilak, hori lagunei esateko, oso ondo gatuko esate, esan, mira, honek dauzka 100 milioi urte, eta sortu zen koralezko arrezife batean. Badaude kareharrizko mendi gehiago Euskal Herrian, berriagoak diranak. Baina hau ikustu baldin bada, garai horretakoa den seinale. Eta koralezko arrezifeetan sortutakoak. Adibidez, koralak, hemen, lehen esan duten bezala, sakonera hundian, sortu zen flixa, baina hori beste historia da. Flixa adibidez oso ezaguna da Zumaiakoa, horretaz orain ez ditzen dengo, egunero daukan nahikoa horrekin. Baina flixa berez Euskal Herriko kostalde guztian dago. Hau adibidez, Armintzakoa da oso, baita ere, oso Bizkaiko kostaldean, oso polita, edo flixean adibidez, hau bai da Zumaiakoa, flixak zergatik da hain ezaguna. Bueno, sakonera handi hortan, metatu zan guztia oso ondo metatu zalako. Orrialdeak oso ondo idatzi ziren, eta gaur egun oso ondo irakurri daitezke. Bata bestean gainean, hor metatu ziren, pentsa, 5.000 metro baino gehiago. 5.000 metro lodiera. Hor dago sekulako liburua idatzi, eta hori mundu mailan da ezaguna Euskal Arroa orokorrean, daukan sedimentu lodierangatik. Zergatik da posible 5.000 metro sedimentu metatzea hemen? Denbora guztian kontinenteak irikitzen ari zirelako, eta gauzak irikitzen dianean, huekoak sortzen dira. Horregatik, baina hori beste historia da. Adibidez, liburu oso polit honetan, sakonera hundian, baina hauek dira gutxi gora bera, Ernioko kareharriak sakonera gutxian sortzen ari zian, koralezko arrezifeetan sortzen ari zian bitartean, gutxi gora bera momentu berdinean, sakonera hundian, hemen beran, hemen koralezko arrezifeak, hemen beran, flixa, gutxi gora bera adin berdinean. Hau adin berdinean, exactamente adin berdinean, hau pixka bat beranduago. Hau duela 1 milioi urte, hau pixka bat beranduago. Eta hemen adibidez, hau da leku tipikoena, marra honetan ikusten dalako, marra fin batean ikusten da, duela 76 milioi urte, nola desagertu zian dinosauriak, meteorito baten inpaktuangatik, eta hori beste historia da. Nahi batzute, gero galdetu eta kontatzen dizuet. Bueno, hori itxasozpian sortutako arroka, baina itxasozpitik gaur egun arte, hori nunbait zerbait aldatu da. Hori guztia azaleratu egin da. Hori azaleratzeko, daukagunak gugon den hemen, itxaso honen azpian, Afrikako plaka handi honek egiten diona da Iberiako plakari bultza, eta Iberiako plaka honek egiten duena takataka iparraldea, eta azkenean Europarekin talka egiten du, eta itxaso horren azpian metatu ziren sedimentu guzti horiek, egiten dira altxa eta tolestu, eta horrela azaleratzen dira Pirineoak eta Euskal mendiak. Bueno, pentsa, gutxi gora bera kalkulatzen da, duela 81 milioi urte hasi zen, nolabait esateko, talka handi hori, eta duela 5 milioi urte, 5-10 milioi urte arte egonda. Osak, egonda, ia 60-70 milioi urteetan zehar. Mendikateak esaten dugunean
hau plaka bat eta bestea, eta talka egiten du, eta altxa egiten da. Ego, ja, bueno. Baina, da denbora kontua. Zuek pentsatu gauza bat, pentsatu Hernio, zuek etxetik ikusiko ez duten mendi hori, egunero, Hernio egunean, ondo esaten duten, urtean milimetro bat azten dala, goraka. Urtean milimetro bat, gure bizitzan 100 milimetro. Bai? Milimetro, bai? Horrelako zerbait. Inor ez gineke gai izango, konturatzeko gure bizitza baten Hernio horrelako hazkunde bat eduki duela. Bai? Jarri oain 100 urte jarri beharrean, jarri 20 milioi urte. Edo 30 milioi urte, 40 milioi urte, talka horretan. Milimetro bat urtero. 20 milioi urtetan, 20.000 metrotako mendiak. Osa, inkluso milimetro bat urtean, baino askoz gutxiago da. Baina denboran zehar mantenduz, eske denbora oso luzea da. Denboran zehar mantenduz, gauzak aldira, itxaso bat alda horretan bihurtu, mendi batean. Bueno, gutxi gora bera kalkulatzen da, 175 kilometroko mozketa daukala, eta, 175 kilometro, pumba, azkenean, hori, gorak egiten du. Eta horren zantzu, eta hau da Pirineoak, gu gaude, gutxi gora bera hemen, esan nahi dut, honekin erakutsi nahi ditena da, gu gerala Pirineoaren zati bat, geologikoki gu gera Pirineoak. Bueno, eta hori nun ikusi daiteke talka horrelako zantzu pista batzuk. Talka batean zer gertatzen da, arrokak deformatu egiten diala, tolestu egiten dira, edo altxatu egiten dira, edo puskatu egiten dira. Bueno, lekurik hoberena hemen badaukagu bat, ikusten zuten lehenengo erakusten dizuet besteak eta gero alkizakoak. Lekurik hoberena dudik gaben niretzako da hau. Hau da, argazki hau dago aterata San Felizeseko ermitatik. Hau dago Kontxas de Aron, Arotik oso gertu. Hau da Rioja Alavesa eta hau da Sierra de Cantabria. Eta hemen ze ikusten dugu. Hemen ikusten dugu Sierra de Cantabrian, hemen ikusten dugu Rioja Alavesa, dala lurra bat bastante laua. Arroka berriak, gutxi gora bera 10 milioi, 15 milioi urteetako arrokak, erreka batean sortutako arrokak, kapak horizontalean daude, sortu ziren bezala, hortxe daude, ez dira altxa, ez dira tolestu. Duela 10-15 milioi urte, erreka batean sortutakoak, erreka bat gaur egun hor dagoena, Ebro errekak sortutakoak, eta hor daude, takual, sortu ziren bezala. Eta hemen, gainean, topografikoki gainean, 800 metro gorago, dauzkagu, duela 80 milioi urte, itxaso azpian, sortutako arrokak. Eta gainera, posizio vertikalean. Orduan, hau da, Sierra de Cantabria hau da, nire badezute Pirineoaren muga. Hemendik, iparraldera, hau da, Araba guztia eta Bizkaia eta Gipuzkoa, hemendik iparraldera dira itxaso horren azpian sortutako arrokak tolestuta eta altxatuta, eta hemendik hegoaldera da Iberiako plaka horren muga nolabait esateko. Eta hemen daudeia, hau guztia altxatu zanean, Ebro baiara hasi zan hortikan ja bere bidea egiten eta orduan sortutako arrokak. Bueno, hemen pixkat irudikatzen da, baina horrelako erresagoa da irudikatzen hau, arrokak tolestu egiten dirala. Plastilina bat bezala, arrokak tolestu egiten dira. Hau dago barrikan adibidez, ez dakit ezatzen dizuten, baina barrikan badago hondartza bat, dela obra arte bat bezala. Ikaragarria da, flixako kapak, flixa da bere zumaiakoan oso antzekoa, adinen eta dena, baina daude 5.000 toles, da pasada bat, ze politia da. Bueno, eta hemen ere bai, ikusgarriak igualez, eta igual lagundu imara pixka bat ikusten, baina hau da Hernio mendia, alkiza dago honen atzean. Baina Hernio mendia ikusten badegu, jendeak ez dut ikusten handikan, Hernio mendia ikusten badegu beste aldetik, Bidani ingurutik, fijatu hemen nolako, nolako tolesa egiten duen. Gero gaina, toles honek bere berezitasuna dauka, zen normalean pentsatu beharko genuke toles hauek, hauek izan dute sinklinalak. Toles hauek, zuz zerbait tolesten dezunean, tolesten dezunean, horrela galituko zaizu. Horrean, normalena da pentsatzea, horrelako tolesak, sinklinalak, egoten dirala beran, baiaretan, eta horrelakoak egoten dirala
goran. Bueno, en fin, askoz komplikatu da, baina balio du modelo bezala. Orduan, horrelako bat mendi puntan daukazunean, horrek segurazki esan nahi du. Pentsa horrek esan nahi du, honek segurazki hemen jarraipen bat zeukala, eta hori guztia ja ez dago. Geologian, eta hori niri asko gustatu zait, geologian ikusi behar da dagoena eta irudikatu behar da ez dagoena. Falta dana. Ze guk gaur egun ikusten dugu historia oso luze baten fotograma bat, besterik ez. Irudikatu behar da nola izan diran aurreko fotograma guztiak, eta irudikatu behar da hor falta dana. Ze falta da askoz gehiago ikusten duguna baino. Eta horrek eramaten gaitu hurrengo atalera. Baina, bueno, hau adibidez ikusteko, hau da Uzturre. Bai, Uzturre, Tolosa. Eta hau da, hemen kontatu dizueten, historia berdina da, jarraipena, jarraipen naturala. Azkenean, mapa geologikoan ikusi dugun bezala, berdin-berdina da, egin duena da, hori ibaiak moztu du. Baina, Uzturren goraldean, edo nahi batzut betik hasten geha, hau izango nitzake Asteasuko baiaran ekibalentea, beran dauzkagu buztin horiek, bigunak, 250 milioi urte, gutxi gora bera, Izaskunen iotzen hasten gehanean 200 milioi urte dauzkagu area harri-gorriak, bai? Izaskun inguruan, edo hemen Ernialde aldera, dauzkagu, hemen Alkizan dauzkagun kare harri horiek kapak ondo ikusten diranak, eta ja goikaldean dauzkagu koralezko, hemen Ernio bezala, koralezko arrezife horiek. Historia berdina. Eta hasten dira kapa guzti pixka bat iotzen, tolesten eta azaleratzen, baina lehen esan duten bezala, Ernio etzan azaldu Ernio bezala, edo txindoki etzan azaldu txindoki bezala, forma horrekin. Hori gero gertatu da, gero, duela oso gutxi. Hori izan da ura, izan da izotza, izan da ura eta izotza bereziki. Hemen ura eta izotza bereziki. Izotza zergatik, ze gaur egun ez dago izotza, baina honetan oso garrantzitsua da, ulertzeko paisaiaren bilakaera hori, oso garrantzitsua da, ulertzea klima ez dela beti izan gaur ezautzen dugun bezala. Hau da milioi urteetan. Hemen Alkizan utzi ditugun arroka berdienak 100 milioi urte zeukaten, baina hemen grafikoak 100 milioi urte arte antzeko jarraitzen du. Orokorrean gaur egun gaude hemen. Claro, hemen koralezko arrezifeetan sortutako arrokak baldin badauzkagu, klima epelagoa izango zen. Epelagoa, desente epelagoa. Duela gutxi gora bera 30 milioi urte edo, hemendik aurrera hasten da jeisten. Eta momentu honetan, lurraren historiaren momentu honetan, gaude momentu hotz batean. Milioika urteetan neurtze baldin badugu, orain gaude momentu hotz batean. Normalean, lurraren historian, klima gaur egun baino desente beroagoa izan da. Normalean. Denbora gehienean. Adibidez, arroka hauek, guk hemen dauzkagunak, sortu ziranean, klima beroago batean, ez zeuden Antartidan, ipar edo hegopoloan, ez zegoen izotzarik. Izotza, Antartidan, ezagutzen da gutxi gora bera hemendik aurrera. Zaharrena kalkulatzen da hemendik aurrera. Hemen, ez zegoen. Baina ja pixkat detaile gehiago, hau milioi urte eta baina pixkat detaile gehiago sortzearen magea, ikusiko dugu klima milaka urteetan ere variazioa handiak dituela. 20.000 urtero eta 1.000 urtero dauzkagu glaziazioak eta interglaziazioak. Eta horiek kontrolatuta daude, ez dut nahi gehiago izartuko, baina horiek kontrolatuta daude mugimendu astronomikoengatik. Eta horregatik dira hain ziklikoak. Orduan, ez da berdina, gaur egun daukagun klima ukitzea, edo, adibidez, kalkulatzen da 6-8 gradu hotzagoa izan zitekeen klima bat. Edo nahi behar zute, 10 gradu hotzagoa izan daiteken klima bat. 10 gradu hotzagoa izan daiteken klima bat, hemen, gu gaur hemen gaude, hemen bakarrik duela 20.000 urte, klima zan, 10 gradu hotzagoa. Eta orduan zer geneukan? Orduan adibidez, berriro azaltzen da Arritzaga, orduan adibidez daukagu Arritzagako baiaran 5 kilometrotako glaziar bat. Glaziar bat benetazkoa. Ez sekulako glaziarra, baina kalkulatzen da ia 70 metro lodiera,
eta 5 kilometro luzera zeukan glaziar bat. Hau da Pardeluseko ingurua, ez dakit ezagutzen zuten. Pardelusetik gora ikusten da bailara oso garbi, U formarekin, hemen baiara zintzilikatuak, hau da, eta hemen bekaldean dago minak dauden lekuan, dago morrena bat. Duela, bakarrik, hau kalkulatzen da, maksimoa daukizula duela 40.000 urte, hori oso denbora gutxi da. Duela 40.000 urte, hemen alkizan ez dut uste azalduanik ezer, baina Euskal Herrian gizakia bazegoen. Deba baiaran eta beste lekuetan badaude aztarnategiak garai horretakoa, gizakia ja bizizan hemen. Bizizan bisonteekin, bizizan panterekin, bizizan beste errealitate batean. Hau da, gaur egungo baiara, Harritzagakoa, eta duela 40.000 urte glaziar batekin. Klaro, garai honetan, eragile atmosferikoak erliebea zizelkatzeko ez ziren berdinak gaur egunekoak baino. Gaur egun ez dauzkagu glaziarrak, hemen Hernion, por cierto, hau, Harritzagakoa da Euskal Herrian Pirinioetatik kanpo ezagutzen den baiara glaziar bakarra. Hernion, adibidez, ez daude glaziarrak, ez Hernion, ez Gorbean, ez Anboton, ez Inun, bakarrik hori. Baina, Hernion gaur egun ere alditugu horrelakoak ikusi, elurtuta, urtero. Eta horrek esan nahi du, egiten duela hotza, eta ura aldala kongelatu, izoztu. Eta ura pitzaduretan sartzen denean, eta izozten denean egiten duena da volumena handitu, eta hori egunero, gau egun, egiten duena da arrokak puskatu. Eta horrela, desgastatzen dira gure mendiak, horrela eta horrela. Hauek gainera kareharriak dira, eta kareharriak urarekin oso arroka gogorra da, oso ikutzen dituzu, arroka gogorra da, horregatik ematen duten mendiak, baina urarekin disolbatu egiten dira. Orduan, kareharriak ere disolbatu egiten dira, eta horregatik ur guztia normalean sartzen da lurrazpira, eta barruan egoten dira errekak, eta gero azaltzen dira itxurriak beste lekuetan, eta bar. Hau da, paisaje karstiko bat. Kareharria uraren poderioz disolbatuta, desgastatuta. Eta hau da, paisaje karstiko tipiko bat. Kareharriak urarekin disolbatuta. Hau ikusten dugunean, seguro, badauzkagula horrelako zuloak, asko, eta horrelako zuloetan sartzen gara, eta seguro nik Hernion ez dakit, baina seguro daudela kobazulak desarrollo luzea daukatenak. Garapen luzea daukatenak. Eta horien barruan, dauzkagu horrelako gauza politiak. Eta hor, hauek izan dute espeleotemak. Hauek kasu honetan izan dute estalagmitak edo estalaktitak. Eta hemen estalagmitetan gehien bat, edo kobazuloetan dauden betekinetan, hor dago, esaten da askotan kobazulak direla, bertako iraganeko klimaren kaja beltzak nolabait esateko. Ze kobazuloetan mantentzen da oso ondo, gordetzen dute oso ondo, kanpoan gertatu den guztia. Adibidez, kobazuloen dauden sedimentuetan, lokatz hori, hor egoten da polena gordeta. Ze polen? Kanpoan dauden basoen edo landareritzaren dauden ez zegoen, horrei esker jakin dezakegu denbora luzean zehar nolakoak izan ziren basoak edo landaretza kanpoan. Edo estalagmita batean irikitze baldin badugu, bokadilo bat bezala, 20 barra bezala irikitzen dugu horrela, eta barruan dauzka eraztunak, zuhaitzak bezala, eraztunak. Eta eraztun horietan ere irakurri daiteke oso ondo klima nolakoa izan zen. Claro, estalagmita hauek nola sortzen dira? Tantanketan bidez. Tak, tak, tak. Tantanketa hori, tanta horiek ez dira berdinak izango, kanpoan klima hotzagoa edo beroagoa dan arabera, euritsuagoa edo lehorragoa dan arabera. Lurraren kimika bat edo bestea dan arabera. Lurraren kimika egongo da landareritzarekin lotuta. Orduan, azkenean, hemen oso modu sutilean, ebelin badezu, baina gordeta dago informazio guzti hori. Eta ja bukatzeko paisaiaren inguruan, eta bai errekak, hori egiten duenean, lurrazaleko urak, barrura sartzen ziranak, erreketan segitzen dute bera. Eta hor ere, memoria bastante, kasu honetan, egongo da zerbait, inorrek ez du ikertu, egongo da zerbait, baina oso baiara estuak dira alkizak hau eta bestea, ez asteasukoa. Asteasun bai egon daitezke terrazak erraxago, baina erreka batek beti dauzka terrazak bere aldera, alde batera eta bestera, eta hori da errekaren zati natural bat. Errekak behar ditu bere terrazak, hazten danean leku hori behar duelako.
Hor gertatzen da guk gizakiak azkeneko hamarkadetan edo urteetan, edo hamarkada baino gehiago, okupatu ditugu terraza horiek, gure baratzetako hasiera baten, baina gaur egun gure poligonoetarako, gure herrietarako, eta orduan gero noizbenka erreka badator berea dana errekuperatzea. Baina hau da, errekaren zati natural bat. Gertatzen dena da, hori dira gaur egungo terrazak. Guk aprobetxatzen ditugunak, gure herriak eta poligonak eta jartzeko. Baina geologian ere oso interesgarriak dira, ze erreka enkajatzen di joan bitartean, enean, baiara sortuz, hau, hasiera batean, hemen dena bat izango zen. Enkajatu. Enkajatzen di joan enean, uzten ditu terraza horiek paretetan, ez dut esaten honen kasu dela, begiratu inbarko litzake ez dakit. Baina egon daitezken, nunbait egon beharko lukete, edo bestela higatu egin dira. Baina paretetan uzten ditu horrelako terrazak. Eta terraza horietan dauden sedimentuak aztertuz, jakin dezakegu adibidez zenbat denboran enkajatu dan erreka hori, edo hortaz sortu dan baiara hori. Eta hori gauza guztiak batera jarriz, Euskal Herri guztirako, horregatik esan dizuen leno, esan dezakegu gaur egun ezautzen dugun paisaia, mendiak, baiarak, ez dela 5 milioi baino askoz zarragoa. Arrokak beti askoz zarragoa. Baina zizelkadura prozesu hori, forma eman dioen prozesu hori, azkeneko 3-4-5 milioi urteetan sortu da gehien bat. Eta hortaz, honekin ja bukatzen eta aurkezpena, nik esan nuke, Alkizak, akaso ez dauka geologikoki horrelako harri bitxi bat, baina bai dauzka gauza, egia daukala geologia bat ez dana ikusten, tapatuta dagoelako guztiz, baina ikusten dezuten bezala, leku txiki batean, dauka arroka registro oso luzea, eta prozesu desberdinak erakusteko edo ikusteko aukera. Eta azkenean, milioi urte horietan zehar gertatu dana, gertatu zalako, hau da, basamortu bat, supermendi bat, higatu egin zala, gero kolarezko arrezifea, gero hori altxe egin zala, gero izotza, hori guztia gertatu dalako, dauzkagun arrokak, eta dauzkagun arrokak dauzkagulako, gaur egun daukagun paisaia. Eta horren gainean, gero dator ekologia, eta dator gizakia, eta dator kultura, eta dator paisaiaren beste kapa guzti horiek. Baina hasieran gehien markatzen duen hori, da milioi urteetan zehar garatutako sustrato beste natura hori, gutxiago ikusten den beste natura hori. Eta hori izan kontatu nahi zuena. Inorek ezko sedimentuak, eta denago doron dago, han bukatuko dute denak.